Bueno, arrazoi nagusia da min psikologikoa, azkenean puntu horretara ailegatzen den nerabe batek nerabe bat sufritzen ari dena da, min psikologiko oso handia, metamina edo metadolor esaten zaio horreri, eta da min handia eta denbora luzez, bai. Orduan hori da nolait egoera jasanezina bihurtzen duena, metamin hori edo metadolor hori, psikologikoki gehiago ezin, edo sentsazio hori. Sentsazio horrek baditu hiru parte, nolait itxaropen eza, min hori ez dela inoiz joango edo ezin izango dutela min horrekin, eta itxaropena galtzen da, bai. Bestetik ere sama bat bezala ikusten dute euren burua besteentzako, uste dute eurek desagertzen direnean, besteak hobeto egongo direla, orduan hori beste faktore guzti horiek, gero aipatuko ditugun guzti horiek, psikologikoki horretan dute eragina, Eta bestetik baztertua sentitzearena, aparte sentitzearena, sentsazio hori ere, bakarrik edo laguntza gabe egotearen sentsazioa, beste min psikologiko horren beste faktore bat izango litzateke. Populazio horretan, haur eta gazteetan, batez ere, besteen artean bullyinga, tratu txarrak jaso izana, sexu abusoa ere, bada beste bat, eskola porrota, gaixotasun mentalak, antsiedade eta kuadro depresiboren bat izateak ere, baztertua egotea, ez egotea taldekatua, naiz eskola, naiz herrian, dauden talde horietatik aparte egotea, eta, dena den, esan behar dugu, suizidioa multifaktoriala dela, hauetako faktore bakar batek ez du azaltzen, suizidioa, guztien edo diferente batzuk egon behar dira, batera, eta askotan mantentzen dira denboraz zehar, lehen aipatu dugun sufrimendu psikologiko edo min psikologiko hori sortuz eta luzatuz, Lehen aipatu dugun bezala, faktore horiek badute islapena, eguneroko jokabidean, haurraren edo nerabearen jokabidean, beraz, ikusten badigu eskolara joateko motivazio gutxi duela, ikusten badugu bakarrik, baztertua, ez duela harremanik inorekin, ikusten badugu animoz eta triste, eta hitz egiteko eta kalera ateratzeko eta disfrutatzeko gogo gutxi dituela, horiek familiatik nolabait identifikatu daitezkeen faktoreak dira, gero eskolatik ere faktore guzti horiek ere identifikatu aldira eta nolabait importantea da koordinatua egotea eskolekin eta jakitea nolakoa den bere funtzionamenduan. Batez ere, jokabide aldaketa bortitzak eman baldin badira, oso egun batetik bestera, horreri erreparatu behar zaio, eta azkenean gero komentatuko dugu, baina importantea izango litzateke horren aurrean baldin bagara, uste baldin badugu horren aurrean gaudela, galdetzea, eta hurbiltzea eta laguntza eskaintzea. Faktore oso garrantzitsua dira, gizarte faktoreak, pentsatu suizidioa orain gutxira arte tabu bat izan dela, eta oraindik ere jarraitzen du tabu bat izaten, Orduan, hitz egin behar dugu suizidioari buruz, hitz egin behar dugu familietan, hitz egin behar dugu, eta komunikabideek ere hitz egin behar dute, orduan nolabait
ez dakit mai gaineratu den hitzik egokiena, baina tabu horiek eta mito suizidioaren ondoan edo dauden mito guzti horiek desagertarazteko eta zuzentzeko, hitz egin behar dugu. Orduan, suizidio berez da gizartearen porrota, bezala izango litzateke, azkenean zerbait ez gara ongi egiten ari, ez da, ezin diogu ardura guzti hori ezin dugu osasun mentalaren gainean jarri, edo osasun mentalan lan egiten duten profesional horien gainean jarri, horretan erantzunkizuna ere badugu, esan bezala, komunikabideek, familietan nola lehen aipatu ditugun arrisku faktore horiek dauden edo hor salatan edo begiratzen edo egon, gure aurrak eta gure nerabeen jokabideak nolakoa diren, eta hitz egiten, faktore horiek identifikatu baino lehenago ere hitz egin behar da, ez dakit, nik 11 urteko alaba bat daukat, eta orain dela hilabete batzuk galdetu nion, aprobetxatu nuen, bera badaki zertan egiten dudan lan, eta horrekin lotuta planteatu nion, suizidioa zer den zekien, eta esan zuen baietz, eta berak galdetu nion, berak inoiz horretan pentsatu izan zuen, eta esan zidan ezetz, eta galdetu nion, bere lagunen batek pentsatu zuen horretan, edo berak zekien norbaitek horretan suizidioan, eta baietz esan zidan 11 urtekin ideazio suizida hori ez da izango oso elaboratua, izango da, ez dakit zeren sufrimentuaren aurrean, nahiko nuke desagertu edolako zer, ez? Orduan, gure aur, gure gazteek hitz egiten dute horri buruz, badakite zer den, eta, komenigarria esango litzateke jakitea zer dakiten, nolabait horren inguruan hitz egitea, baina gurekin batera edo gure laguntzaz, Orduan, familietan badago, hezkuntza edo formakuntza, ez bakarrik eskoletan eta honetara dedikatzen garen profesionaletan, formakuntza espezifikoa, familiak ere formatu behar ditugu, gizartea formatu behar dugu, mito edo tabu guzti horiek baztertzeko eta zuzentzeko. Baina eskolaren funtsezkoa da eskola, azkenean aurrek eta nerabek ordu pilo bat pasatzen dituzte eskoletan, beraz, importantea da eskoletatik formakuntza ematea eta adi egotea horretara, suizidio eta suizidioarekin erlazionatutako aspektu guztietara. Gu besarkadatik egiten dugun lana ere bada hori, zentroetara joan eta irakaslegoa formatu horretan, detekzioa edo sintoma horiek identifikatzen irakatsi, eta baita ere identifikatuz gero zer egin behar duten, edo hori dagoeneko protokoloak daude ikastetxe guztietan, eta irakasleek badakite ezagutzen dute protokoloak daudela, eta gainera ezagutzen dituzte protokoloak, eta badakite. Orduan, esan bezala hori, besarkadak egiten duena da eskoletan irakasleak formatu, Orduan, gainera, lehen esan dugun bezala, ikusten baldin badugu edo, arrisku faktore horien atzean edo dagoela faktore horien eragina, norbanako bakoitzean, nola faktore horiek desregularizatzen gaitu, nola faktore horiek sortarazten dituzten emozio horiek kudeatzen ez garela oso trebeak batzuetan, Orduan, eskolaren papera horretan funtsezkoa da, eskolan irakatsi
daiteke, ez, egiten da, ez, dagoeneko, baina irakatsi daiteke emozioen kudeaketa, ez, emozio desatsegin horiek manejatzen irakasten aurretan erabei, ez? Nolabait, gero emozio horiek, desatsegin horiek sortzen direnean manejatu ahal izateko eta ez desregularizatzeko. Pentsatu behar dugu egoera horretan dagoen haur edo nerabe batek, sufrimendu psikologiko egoera horretan dagoen nerabe batek behar duena da laguntza. Askotan ez dakite laguntza eskatzen edo zail egiten zaie laguntza eskatzea, besteetan ere ez da eskaintzen behar bezala edo ez dakite nora jo laguntza eske. Orduan egin beharko genuken lehenengo gauza izango litzateke hurbiltzea, lehen aipatu ditugun faktore horiek identifikatzen baldin baditugu, hurbildu behar gara eta galdetu behar dugu, modu ausart batean galdetu behar dugu, honekin askotan gertatzen dena da, beldurra ematen digula, erantzuna, esaten baldin badu baietz, horretan pentsatu duela inoiz, zer egingo dugu horrekin, orduan, beldur horiek albo batera utzi eta ausartu behar gara galdetzen, agian zuzenean, inoiz suizidioan pentsatu duen, igual bai, erlazioaren araberan, baina bestela galdetu zelan dagoen, ikusten dugula triste edo ikusten dugula gaizki eta horretan sakondu ahal izateko galderak egin, Eta gainera momentu horretan ez baldin badigu esaten edo ez baldin badago, eta hobeto baldin badago, irekitzen dugu bidea, gerorako, Beste momenturen batean emozio kudeak eta horretan ez bada fin aritzen eta desregularizatzen baldin bada, eta min hori jasan ezina egiten baldin bazaio, badu aukera, dakielako gu garela erreferentea hortarako, eta eskolen papera, irakasleen papera, eta ez bakarrik irakasleena, eskoletan lan egiten duten edozein profesionalena izan daiteke hori, hurbiltzea eta laguntza eskatzea. Askotan ez dugu begiratu nahi, beldurra ematen digulako, bestetan hurbildu, bai, galdetu ere, baina saiatzen gara konponbide erraz bat ematen arazoari, eta asko sufritzen ari den pertsona baten aurrean gaude, gazte baten aurrean, eta agian konponbidea edo soluzioa etorriko da gero, baina momentu horretan behar duena da ulertua sentitzea, eta lagundua berarekin gaudela sentitzea. Orduan, sakondu beharko genuke haur edo nerabe horrek duen sufrimendu horretan, eta gure laguntza eskaini eta bide hori edo ate hori ireki. Eragina ez nuke esango guztiz negatiboa denik, baina sare sozialak eta teknologi berriak erabiltzen ikasi behar dugu, aurrek eta nerabeek ikasi behar dute eta guk ere ikasi behar dugu laguntzen, prozesu horretan. Erlazioetan, sare sozialen bidez sortzen diren erlazio horietan, lehen esan dugu bezala, emozio horiek kudeatu ahal izateko, emozio horiek identifikatu behar dira, izendatu izen bat jarri behar zaio sentitzen dudan horreri, eta gero konpartitu behar ditut, edo aurkitu behar dut norbait laguntzeko edo. Eta sare sozialek ez dute hori eskaintzen, nire ustez. Batetik, emozio desatseginak ez dira asko erakusten, sare sozialetan gehien bat erakusten dena da poza eta dena ondo dijoala, eta gainera erakusten direnean, sare sozial horren beste aldean ez dakigu nor dagoen, ez dakigu nola lagunduko digun. Agian ez du balidatzen gu sentitzen duguna, gutxiesten du, edo askotan
suizidioan laguntzeko wepak eta badira ere, ez? Eta, bueno, kontua da, nik konfidantza jartzen badut horrengan, ez dakidala nor dagoen horren atzean, eta ez dakidala laguntzeko asmoa duen edo ez, eta laguntzeko asmoa badu ere, agian ez daki nola lagundu. Beraz, emozio desatseginen kudeaketa horretan ez dira oso egokiak eta kaltegarriak dira, egokiak baino. Estigma hori, azkenean informazio nahikoa eta egokia ez dagoelako sortzen da, estigma hori. Tabu eta mito diferente batzuetan oinarritzen da estigma hori. Eta, lehen aipatu dudan bezala, hori saihesteko, egin beharko genukena, esango litzateke, hitz egitea horri buruz, gaina komunikabideetan, hasi dira edo daramateia denbora bat hitz egiten, honen inguruan, batzuetan, agian ez modurik aproposenean, gure ustez, ez gure ustez, evidentzia zientifikoek edo esaten dutena da, hitz egin behar dela, suizidioren bat dagoenean aipatu behar da, egon dela, datuak ere aipatu behar dira, urtean zenbat, baina ez dena aipatu behar da modua, nola pertsona hori suizidiatu den, ez da tokia ere, horrek sortaraz dezake dei efektua edo efekto llamada. Orduan, hitz egin behar dugu, profesionalok hitz egin behar dugu, eta gizartea hitz egin behar du, eta hitz egiten, seguramente mito horiek edo tabu horiek eta estigma horiek desagertuz joango dira. Gatazkei aurre egiteko baliabideak eta arazoei aurre egiteko baliabideak izan edo hobetu, gehiago eta ikasi, eta emozio arazo edo gatazka horiek sortzen dituzten emozio horiek modu egokiago batean edo modu aberatsago batean bideratzea, hori izango litzateke. Nik uste dut horretan hezkuntzak ari dela, hezkuntzatik pausu handiak ematen ari direla, eta eskoletan lantzen da. Pentsatu, lehen aipatu dudan bezala, laguntza eskatzea dela, azkenean egoera horretan dagoen nerabe edo haur batek behar duena da laguntza, eta ez du modurik, ez du biderik aurkitzen laguntza eskatzeko. Eta laguntza eskatzea bada trebetasun bat, askotan lantzen ez duguna, eta hori ere oso importantea da, eta ikasi behar dugu laguntza eskatzen, ez bakarrik arazo teknikoetarako edo arazo baizik eta baita ere emozioen kudeaketa honetarako, ikusten dugunean geure burua gaizki edo... Nik uste dut suizidioaren fenomenoak beharko luke esku hartze edo abordaje globala. Askotan aldaratzen da edo konparatzen da kotxe istripuetan egondako biktime kopuru horrekin, garai batean biktima kopurua oso antzekoa zelako. Estatuan urtero 4.000 pertsona hiltzen ziren suizidioz eta beste 4.000 inguru kotxe istripuetan. Orduan, zer egin zen kotxe istripu horietan hildakoen kopurua murrizteko, abordaje global bat, aztertu ziren istripuetan zerikusia zituzten aldagaiak edo elementu diferenteak, errepidea, kotxa, pertsona bera, eta bakoitzarekin lan egin zen, errepideak hobetu, konpondu, señalizatu, kotxeekin ere berriztu flota edo eskatu, ITV-etara joateko, eta kotxeak funtzionamendu egoki batean egoteko egin behar zen, egin zuten. Eta pertsonekin edo gidariekin sensibilizazio kanpainak, orain
ere badago bat, ez, telebistan nahiko krudela dena, ez, nola, kotxe istripuetan dauden biktima agertzen dira, eta nahiko gogorra. Orduan, gero ere, sari zigor sistema bat ere, ez, puntuena, adostu zen, ez, nolait, gure jokabidea, errepidean, ezakite egokiagoa, zintzoa izateko, ez? Orduan, abordaje multidisciplinarra izan zen, ez? Orduan, suizidioaren kasuan, antzeko gauza bat egin beharko genuke, ez? Batetik lehen aipatu dugun sensibilizazio kanpaina horiek, edo gutxienez mai gaineratu gaia, eta erreztu, ez, zuek orain egiten ari zareten bezala, ez, honen inguruan hitz egiteko aukerak eman. Gero, formakuntza, ez, formakuntza espezifikoa profesionalei, ez, formakuntza osasun mental lan egitun dugunoi, baita ere hezkuntza munduan, ez, irakaslei, eta baita ere familiei, ez, formatu honetan, eta orduan hori sensibilizazioa, formakuntza, komunikabideetan ere zaindu, ez, gai hauek hauen inguruan hitz egiten denean, esaten dena izan dadila esan behar dena, eta esan behar den moduan, askotan ez da horrela izaten. Orduan, murrizteko, suizidioz hiltzen diren pertsona kopuru hori murrizteko, abordaje, esan bezala, faktore diferenteetako abordaje esan beharko litzateke. Batez ere, besarkadan egiten duguna da, suizidio biktimen familikideei eta lagunei lagundu doluan, dueloan. Duelo honek berezitasun asko ditu, beste doluekin konparatzen badin behar ditu, eta berezitasun horietako asko zerikusia dute lehen aipatu ditugun mito eta tabu horiekin. Hemen askotan familikideek jaso behar izan dutena, da lotxa, errudun sentimendua ere, orduan honek komplikatzen du dolua, tristura, haserrea ere, orduan guzti horretan lagundu, bai individualki, psikologoekin hitzorduak eta izan da, eta baita ere talde terapietan, taldeka lan egiten dugu hemen ere, antzeko egoeran dauden beste familikideekin edo lagunekin. Bestetik, lehen aipatu dugun bezala, sensibilizazioa eta suizidioaren fenomenoaren inguruko informazio egokia ematen saiatzen gara, gizartea sensibilizatzen, formatzen, esan duten bezala irakaslegoa, eskoletan eta Nafarro mailan ere dauden dispositibo diferentetan, suizidioarekin, suizidioa saiesteko, lan egiten duten dispositibo diferentetan, elkarte diferentetan eta erakunde diferentetan parte hartzen dugu. Eta hori da batez ere besarkadak egiten duena. Mezurik garrantzitsuena izango litzateke, ulertzen ditugula, ez daudela bakarrik, ez direla, gaztea esaten den bezala, bitxo arraro bat, egoera horretan dauden beste gazte eta nerabe asko badirela, eta laguntza eska dezaketela, bai hezkuntzan, bai osasun mentala mailan, gara, edo badira profesionalak horietan laguntzeko, eta familian ere, validatu edo ez sentitu, esan dugun bezala, bitxo arraro bat, eta jakin
hor gaudela eta laguntza eskaintzeko eta funtzionatzen duela, terapia psikologikoek funtzionatzen dutela. Eta gogorra dela, mingarria dela, askotan luzea, baina badagoela konponbide argia, bidearen amaieran badagoela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.